Astero doa, basatoz! Ontxenu, buruzikatzi falta azta. Ba, sekadora izorratuta do. Zer? Zen eizu baka gaurrozkoa zan. Lehortu zazu toiakin. Toaiakin ez da ondo zikatzen. Gero hauzitzute, pulmonixia atrapa. Ba, jarri txapela, takitxo. Hasi alda, mintxo. Orantxe, azten. Hau ez aldauka lehendik ikusita, hau bota zuten. Ez, Fermin, hone barrixatiz. Zagarran kapitulua bereze, hau ikusita gau lehendik. Ez. Eskiriak, hemuz gea, apalduta, zeuru, ondo. Bueno, hemen txegaituzu berrize, indar berrituta. Ze, harritxeko huagin, ezta? Ba, bueno, motxien hasiko gea. Osk. Mira, vengo a hacer la inscripción de una asociación cultural que hemos creado. Perdone, ni Kerderas, no sé. Ya estamos. A ver, llamas por favor a alguien que me pueda atender en castellano. Broma zan. Haze sustua, Dauneko asoziazioen kulturaleko horrek euskara ikasila behatzun, hainbeste horripiak epenekin. Ze, eskez berriak ikusteko desiatzen hau dute, Ai? Bato, sumailua. Boca a boca y hablo porque me toca. Arreta, paratu, mesedes, paratu, arreta. Xolomo gaztakin, xolomo apiberrekin. Beste hori, daiola hori. Nik tankera txarra hartu zion atorri, guruz bidia da. Ara? Praia bersola, ja? Bat biru erantzun barriro. Kotxea. Hor sartzen dena, ez da inoiz ateratzen. Zanuntza. Egon batxik. Ba, da honeko aikotxe ate pentsatzen, kanuna arraio do ekipua, Artista kuadrilla nundo. Ba, ez dakit? Kuadrilla, nuntzeateo. Nunongo gara, gorratzia nik detxu arte holkila. Ipari, beti gauzik lamurrak entze. Zingo. Bo, zema, ugara, kontatu zase. Ondo, eraki, Baina, pena, bukatu balata udazkena eta... Eta eurila, talana, eta... Kursiluak, eta... Fíjate, udazkena jende guztia sartzea kursilun batea. Bai, ni, bai. Bai, zu nire apuntatu naiz. Inglesa ikasteko kursillo batea. Joño? Joño. Ta? Ipadi? Ni relajajillo kursillo batea. Eiten? Ba, biarra bakak, jakindek. Zatenin. Ta ize, iraola, ze? Ba, ni sukaldaritza vegetarenoko ikastaro baten, eman diat izena. Ba, diru apea perri bota, motel. Gote atzate gure atxokin. Bai, que buena. Autobusen buelteka ibiltze zianak. Ai, etxek. Gotuko zuela atzepari. Ba, udazkenen apuntatu nahi nebiltza kursilloan batea, holakon bat. Kursillo bera eta gora idea. Bueno. Noizien ben isiltzeko kursillo egiten bago esekiera. Ba ez, polikiroldekin baten ikusi omen dituzte. Kursillo maden apuntatu nahian. Ikusi nahi dituzte bastarren azten. Bai, zueke bai? Bota. Alzan, guk esan inago pazientzia juntia beste dana bezala. Isilik egon nahi, gu ez gatxun bestia bezalakoak, gu modernoagoa gatxun, Ondo zion, uda partian eta kalian pasiatzea, baina guain, barruko aktibidadia praktikatzea komeni zaigun. Guazen barrua. Ikusi hori nahi. Sandokalen hilo emote. Ez asustar horiekin txingaladitako balioko. Ze sanden txingar. Gure aragila jasotzeko beharko izkin, ez asustar horia. Gure aragila jasotzeko bena, gimnasia. Eta paja. Erron, Aixo. gimnasiako izena mateagataz. Karnetak. Bai, fotokopia balioa du. Fotokopixiak ez. Zeratik ekarri ba fotokopian? Zea, gero galtzeko. Nik originala tokadorian kontetak zeinateto kopia genibiltzena. Baina nola galdokoen ba? Bai, zea, oain telebistan ateatzeian za kartelista horiek egin. Euskalo, joazen izkunetan gordeta, zaz! El tiro leitineta antzekoan, justo askoan bakila. Bota. Katzu fotokopixia antzeko izango data. Antzekoa ez, iguala, bankoinekoan baina iguala. Bueno, zetan apunto nahi zue ba. Aerobik, spinning, bodyline, pilates. Pilatos eze.
Nik tankera txarratu zion atorri, guruz bidiana. Nola zante infontak jarezuna. Aerobik. Ordu noitxe, Ta bizikleta. Spinning. Ez, bizikleta. Spinning, ba. Ez, ping-pong ta pelotek ez. Bizikleta txamin berruenak bezala. Eta pelotare bai, aspaldi jokatu gabe nauta. Squash. Ez, ba! Ezakin, palakin, eskuak artroseiak indazkateta. No, ala, betu. Hor, bigarren ate hortati behi. Sei, pasioan akabe arte, ate urdimet ikusiko zuen, jetxi lau bat eskiara, eo sei, beste pasio hartan erdibidire artero, eta eskerreta beste atetxoa dago. Ate hortati sei, hor beste lau bat eskiara, ikusiko txuzu eskerretan gora, eta horretxek iso, eta antxe. Ingeniero izan behar da, Jongo, kaleo. Asmatuko aldute bizikleta estatikoarekin? Asmatuko ez deu ba, aurkudia. Oi, gau matzia, ne? Erantzuna hurrengo astean Wazemanken. Una festa Wazeman. Ez. Ibi. Bokadio bat, mesez. Bai, tezkaztu tortilla bariatuk, xolomo aztagin, xolomo piberrekin. Beste hori, gaiola hori zeda, ba. Hori bokadio izango da, ero? Bai, baina hoi ez da zutzeko moko, Zela estalanetako modukua. Zedauko, ba. Berak atasko, ero? Arra jotzea, miura gana dira, jo? Ja, ba... Horretako nahi jua, pa. Guajostak zedaukan. Taridak. Seguru, alo? Bai, segurunak. Gione ez itorri narrez, Hauxauta, alo? Daiola bat nahi juat, bale? Bale. Che, ¿estás seguro? ¿De verdad que querés una dayola, loco? Daiola zandu, ez da? Bai, gizajua, jakingo balu. Aizu parkatu, ez dut uste aukerarik onena egin duzunik. Daiola bat ez da jolasteko. Zedauka, ba. Bomba atomiko matala. Hala, laida zupagien, Seguro najak. Arrapotza. ¿Ya se pringó? Arratzaldeon ikusentzuleok. Gaur, estreinako sospatu da Trebiñon, kilometros jaia. Milaka lagun elkartu dira, galtzear dagoen gaztelera indartu eta aldarrikatzeko. Bertan izan da, Nerea Izeta gure lankidea. Nerea, segiro dago Trebiñon? Kaixo ikusentzuleok. Eguraldia lagun, 80.000 pertsona inguru bildu dira hemen. Garai batean euskararekin egiten zen bezala, hizkuntza indartu eta zortzaion errespetua aldarrikatzeko. Aurten aukeratutako leloa, boka a boka y hablo porque me toca izan da. Festetan ohi denez, gaur hona hurbildu direnek erruz jan eta edan dute horretarako propio jarri diren txosnetan. Hala ere, asko izan dira, indarra ahotik galtzen dutenak eta euskeraz hitz egiten dutenak. Apai, barkatu. Opa, jarri jazu una torta de chorizo eta kalimotxo bat. Mire usted, un idioma no se pierde porque los que no lo hablan no lo aprenden, sino porque los que lo saben no lo hablan. Y la torta chorizo se le va a poner su padre. Aita. Asko eta asko izan dira, gazteleraren festari babesa emana izan diotenak. Inguru guztietatik etorriak, erdaldun berriak ere asko izan dira. No, si yo me acordachen cuando mi ama hablaba en castellazo y bueno, en Navidades cantábamos tengo una muñeca vestida de azul, vestidita con su canesú y... Pero pasa que luego, pues, luego viene a Icastola y se cacastúa todo y se astuchen y tal, ¿no? Pero bueno, ahora estoy en el Castellanotegui y a mirar si estudio algo.
Antolatzaileak pozik daude. Jaia arrakastatsua izan dela diote eta lanean hasi dira, datorren urtera begira. Lekukoa, Ataungo eskuela Lazaro karreterek hartuko duela esan digute. Besterik gabe, Trebiñotik Nerea Izeta. Oñopa, Adi, zeitxe? Xo, kontzertatu managota. Aba? Bai, ondo nahi dian dantzain. Dantzai? Zer hon beharrek, berbena matea? Ez, programa bukaerako dantzan saiatzen, hau nauk, beti gaizki etetzen zaita. Herrin adarra jotzeiate horretik. Ba, iso izagola, eta dantzakirako aukeratu gaute. Dantzakia? Ba, motel, dantzaki, Julia entzen programa, dantzasaiua. Oibo. Horrek, osoia nahi bizkidizkik, obesteak iztora aguanti, Toki guztietan zio jainkua bezala. Alare, guazemak, aurten, primizia zego. Esan, zer? Behin ikusi gabeko basetxeak. Ba, bai, horiek ikusteko parada izango diau. Parada? Eta Rubi joa tartien daola, lesakakua. Aibo, Dios, zesatek. Oaingo ontan urruti xamarze bilek. Bai. Kosk. Azaltzaitez, espiritua, tagugana etorri. Zakatzen etxe. Iso mesedez, bestelan espiritu guztu guren gorizde. Venga, Azaltzaitez, espiritua. Gabon, Euskal Herria! Gabon, beste dimensioa! Ongi etorri, basetxea beste dimension harrigarri honetara. Ni ere beste dimensio batean nago. Entzuten didazu, Txabalotes? Bai, entzute izugu, jantzi. Primeran, arreta paratu, mesedez paratu arreta izan ere, hause da gaurko froga. Zuen botere bereziak demostratu beharko diguzue. Zenbat eta botere berezi harrigarriagoa izan, ordun eta errezago izango duzue immunitatea lortzea. Badakizue, atenzion, aitonak amonari esan zion. Ia, neska, Maider, zein da zure botere berezia? Ba, nik etorkizun asmaneike. Gaina baraizenek irabaziko eraben aurtengo ligi. Ia, urrengoaren txanda. Amaia, zein da zure botere berezia? Ba, nik pentsamentuakin postreko kutsariak doblatzitut. Eta azkenik, Imanolen txanda. Imanol, zuk ere listoia oso altu duzu. Zein da zure botere berezia? Ba, nik sagardo botila osoa edan dezaket trago batien. Sagardo botella bat? Trago batean oso-osorik? Bai, nahi bezu demostrazioa egingo, Bai horixe, hori Euskal Herriak ikusi nahi du? Lagunak, hau bai dela harrigarria. Imanolek, sagardo botella oso bat trago bakar batean edan du. Ikaragarria. Bihar goizean izango duen buruko mina Euskal Herriak ikusi nahiko du. Rubio, iepa la leche, oin bezi botere gehiago zuzkeak. Ipurde egin, itxorra puskatuko izine. Basetxeko lagunak, ez dago dudarik. Imanol da gaurko fragako irabazlea. Bai horixe. Bere botereak naturala dira, uazemakeko sagarrak bezala. Zorionak, Imanol! Hauxe izan da guztia, lagunok. Eta antzi gabe, hemendikan aurrera basetxoko sekretu guztiak jakin nahi bat dituzue, zuen kioskoan, El Código da Jantzi. Bertan, jakin nahi duzuen guztia aurkituko duzue. Agur benur, eta bueltateko naizela egon ziur.
hasi eta ia beste ateaino jun naiz. Hola ez do bizitzeik, Zozein barrak hau derrepentian. Ta gaur hobeto bilar baino. Etxian olako gauza xelebre bat euki eta aprobetxatu beharko genuke. Hor da hona zer gauza izan dare, diru iturria izan liteke, mozolo. Parke matematiko bat osatuko deu. Eta jendea erroz etorriko eta dirua barra, ateako deu. Tematiko, elo, tematiko. Ez da ipa. Hendia etorri eta sartu baita inor ateat ez da ikustia. Ez zaipa oso propaganda hona erubitzen. Lehengon telebistan anuntzile bat ikusi nun. Izena eta telefonak apuntatu nitun. Beira, Jeronimo Pagastui, Investigation of Paranormal Phenomenon. Zer da paporna loi, mozolo? Paranormal, hala ditia. Normala ez da, na? Horri anormala deitzen genion, o zu normala. Horri deitzea elitzak idea txarra izango, ja? Ekarri ingo neu ba. Ja gure alaba komuneko lanian lasa ibiltzeko moua arkitzedun. Estin bain zu normala maten, raro samarra bai baina, xoma. Interesgarria, benetan, interesgarria. Beraz, hor sartzen dena, ez da inoiz ateratzen. Eta zenba jende sartu da barrura? Azkena Euskaldun berra jata, beha urruti... Aspalditxo, borma eharra ingenion, Agirroneko Fernandoi. Hor, ardu bendukala esan genion, eta sartu etxan bai luzentia. Oie, zein unin biarra, ma. Neska, borma igasaldo aitek. Bueno, baina nola da posible, zuek ez jakitea hor barruan zer dagoen? A ber, nor da baserri ontakoa? Bea. Elo, ni baserri onta eskondu nintzen, Ni hoi hartzen goikoetxe azpiko baserriko naiz, Mozolo, ni atango aiakua naiz. A ber, gauzak banan-banan. Hor barrukoa bukatzen dudanean, bigarrengo kontuari ekingo diot. Ea, deskubritzen dudan, nor eskondu zen baserri ontara. Azo! Ez, paranormaltasunean arma normalek ez dute balio. Ba, zu ze arma zu normal damakizu ba? Arma, psikomentalak guztiz ere. Honekin, kontaktuan egon goela. Beharra badut, tira muturretik. Bai. Eta, normalki, ni gurutza batekin ibiltzen naiz, baina gaur aztu egin zait. Ba, luze gurutzarik? Ez. Ez. Lasai. Ni, banoa. Aio. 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 Jesus, elo. Horre paie, goberna familixi. Horretxen ara garbu. Iturgaingo Maria zion bezala, halako malaletxei. Iturgaingoa esaltzen, Maria Pilar. Bai, baina guk Maria zion deitze genetan. Ta hori? Ba, harengana urbildu holduko, asunakin bezala urtikaria eta atzezarako. Mesedez, Fermin. Ze? Zurien abil, zeuratxei baino. Apa. Hemen ontxe. Ze, baino berriz egu azemank ikusten? Baino, zenbat aldiz ikusi behituzue kapitulo berdinak? Ez di berdinak, barrixatiz. Berriak? Bai. Ai, bila, astuta neukan. Astuta. Ontxe berreko zen duzu, porrozikinen bat. Ba, ama, utzi bakian, Bakian, ez bakian eta ez bakin. Zenba bidar esan bitzut, ez egitxe mazu porruk erreten memoixi jungo atzule? Xo, man, arra gitarra berriz ere. Te aixilduko. A ver, Charlie 1, bate haitz aldiazu. Charlie 2. Cambio. Bai, Charlie 1, oso ondo entzute izut. Geisten nahi naiz, geisten! Ez da motza eskailera ez, kambio! Aizu, txirla 2! Ze ikustea, kambioz! Ba, lurreko barrunbetara doan eskailera amaigabe bat! Eta, hau bai ez nula espero!
Noski, honek dena esplikatzen du. Jeronimo Pagasti berriz ere garaile. Banoa gora. Tira zu besokatik favorez. Kalla. Okai, sua betiatzeko. Bai. Hemen da, ez da hoxek, nestek. Aizu, xirlados! Non dematen sartu zea, kambios! Hoxalda inbardan guztia? Ta zen aide naikia! Ota ostute pasatxeun ate horrekin txe. Honezkeo, oitute beharko duke. Ota 10 bat urte pasaskineanik ata ungo aiatik etorren itzanetik. Baita nik beste horren beste, oi hartzungo, goike txazpiko baserretik etorren itzanetik. Ta jakin elike baserria ustenina da jainkoan izenian. Neska, basegina, hau, basarria zeinenan. Zeinena? Guria! Zerdek? Nik ez zerrez, preokupatu barbegi jabi daukak. Preokupauta ez, azarren atxo. Multa erreziatek? Baina, utziko guan espaloi gainean txakurka kabezela eta? 2 minutu bagarra izan dituk, taliatu nezen egan zitxon multa. Zer nahi depa? Zer nahi dek, dara, utzi dio kotxea espaloi gainean. Ez? Amangan txapiskat. Gure herriko municipalek ez ditek multa igartzen nolako txorra dengatik. Herriko municipalak xelebre samarrak izaten juk, Beira, hemen datozten bitjoik. Abante, handi da bada. Gaur zazpirek eta 35 esnatu nok. Zera eta, oie, ez nahizela zazpirek eta 30 ez zazpirek eta 40 esnatu, zazpirek eta 35 esnatu nahizela. Hemendik ezin da, markatu eragozpenak Andrea. Hala, andereñoa. Andrea, mesede. Baina autopistartu nahi baduzu, hemendik joan behar duzu. Ez da ezer. Normala do gentiak hemendik joan nahi izatia. Hemendik betiko bidetik bestetik baino... Minutu bat eta 20 segundo gutxio tardaukoak hemendik, Ia ba, Jose Ramon. Ni Jose Ramon aizela ba, Jose Ramon. Bueno, Jose Ramon. Ze pasatzen dizu gaur beste ordu minutu eta segundurekin. Jose. Ze? Zela ze. Realeko erlojo ofiziala dok. Atze, osina joan. Eito. Kalendari xua, alarmia eta kronometroa bajaukak. Arbitroa denporaz pasatzen da jakitzeko. Hoi heltzen dena. Ba ez, jauna. Makinari xia kuartoz gua. Esferia, zurixia eta urdina. Eta kajia zoragarrixia. Kajia zabaltzen uzkoan realeko binua jotegok. Tatze partian, ekipuan palmarez agatoki. Kaxa txikia izango da orduan, ez? Segi. Ambra, rizki. Jose Ramon, aditxu hau izan barduzu jendiarek. Jatorragoa, euren zerbitzura godeta. Bale. Urrengoak izango nopa, aditxuagoa. Honena postak esan. Atze partian, realeko eskudo jaukak, taiota. Kostatuko zitzaizun, Ba, kapritxo bat izan du. 240 euro. Ondo borde. Maiuxe, hau galtzen magoat, eta potroapen mostu ingotxu bat. Eixo, eragozpena barkatuko dizkiuzu, baina errepidean lanean ari dira eta autopista hartzeko hor lehenengo eskubiko bidetik hartu beharko duzu. Lehenengoan eskubira. Bueno, ba, egunon da, bidai hona izan. Adiktu izan aizu. Bai, bazan gara ja. Meo. Me cago en la torre de Atocha. Hei, nerlo, jua! Jotarre, gure izak behar aldituzu. Kas! Gabon dizuela, pilotazaleok. Hemen txagaituzue, ETB kantxan berriro. Pilota munduko gauzetaz hitz egiteko, imaginak ikusteko, eta tarte berriekin aurtengoan, eta gurekin aditu handi bat.
Josean Tolosa, Gabon. Bai, behonde jara, Xavier. Oportatik bueltan. Bai, beltxagatxan itxo gaina, aurten euski pixkat hartuit. Josean Tolosa, Ameriketan, egon da? Bai. Iritsi berria zara? Bai, Miami izanok, jai alai. Da, Xavier, ikaragarrie, 40.000 persona, dana gapustun. Oain be gauze txarrak ebaizkia Amerikanok, ganezi erretzen da jaten duzen. Baina, bueno, dana almoldatu berrazok. Eta asmo berriekin ator, enpresa txiki bat ere kontatu duk. Earki gatxik SL izeneko, ala? Bai, hanbakik Amerikanok danakin negozio ditu eta ne hartzen, Euskal Herrin pelotaren munduko zea bat, enpresa bat atakoit. Eta araxia, earki gatxik enpresa, aurreko kolonia guatzarraiz, udarako kolonia guat. Arrakasta itzela izan zuena? Bat beha dezegatzen. Dana saldutuk? Dana saldutuk, bai. Trailerrak? Bai, kamionikak da danak. Danak ugartetik ateata? Bai. Enpresa negoitzatik? Bai, ugartetik geho hanbera aldea junda, alekritik atatzen juk. Ederki, az gaitezen produktu berri horiek aurkezten, zekarri guk gaurkoan, Josean? Esan marraziok, hau mendiko liburuk eta hautxe hartzaile salatan, eta ne arte, vitrina txiki bat jarriko ju, eta munduko pelotak politi askoa, bere pean eta guzi, hemen jartzeik pelotan ez hau herrik, 67 gramu, eta basurde larruz egindako pelotadek. Basurdearen larruak egindakoa, erpintu dena ematen dik? Ez, hoi bedaion harrapatutako basurdeadek. Furgonetakin harrapatuta? Bai, kotxekin harrapatun tuarejakin, eman itxoan, eta paratxok esa undik intziegan alurrek, baina hortzeokoen. Ederki, hemen txeduzu da munduko pilotak borobila den bilduma, hemen jartzen dik, oso dotore, eruditzen da, Josean? Bai. Eta egokia pilota munduarentzako eskaintzea hau, ez da? Bai, dudik gabe, oso politedek. Eta beste produktu bate, atea dit, Xavier, ez paldi mazeik inporta. Bai. Fastikuloak aurkeztu ondoren beste produktu bat ere. Bai. Bai. Askok esango hau zerdek. Hau dek, honen txapa. Hau montatu ditea zeok, Hau dek maketa. Oso politia, adarrakako maketa dek. Bai, loginoko adarraga frontoiaren erreplika, zehatza. Eta fastikulotan montatu dezakeguna, Eta, Josean, ze erabilpen, ematen diok, maketa honi? Erabilpen teknikoa esango nike, guain arte jende guztik praktiko ikusik, baina teknika ikasileike frontoi honekin. Eta, guain, bengoetxean radiografia ikusiz, probatuko ju, ze iruditzen zaik, Xavier? Oso, ondo iruditzen zaik, bengoetxea 6. imaginak agerian nahiko nituzke, mesedez, ziurretako lankideak, jarrizke, hortxe? Hor, Martinez Irujok. Bai. Deja da intziok, eta zabalea juteko ikusi ju traba bezala intziok. Enbazun jarriek, eta bai. Bai, laxa buelta eskatzen nahi dek. Eta, oain, nahi bat ima, Xavier, hemen esplikatukoit. Nola ezpa. Interesgarri eruditzen da, teknika eta praktikak bat egitea. Tupust egin dute, eta hor agerian geratu da. Beraz, azter dezagun tantoa. Bai, pelota hemendikan honea botaziok, zeak, Martinez Irujok, eta ordun bengoetxea ondo jundek ematea, eta zabalea eramantziok, eta azkarraltxa, eta indik bere paretikak jun, eta orduan traba intziok. Orduan, egi esan teorikoki behar ondo indik, aurretik pasaba hartzin, ze atzetik junezkeo, ala aurreko pusketa, dana libre uzeziok. Orduan, behar ondo indik aurretik juten, baina ni pentsatzeit, tantoa amarraldiz gutxinez ikusit, eta netzako Martinez Irujok horre neiko larri bilidek, pelota matea bazin, baina azkenen guzteit, Hau ekarri dek, Ameriketatik baita ere? Bai, guai dela gutxi honitxon. Zean, etxen kapon, katuk eta danak useatzen, honekin erotu, seitun. Berotu? Erotu. Ederki, juretako lankide eskatuko nieke, mesedez, fitxa tekniko bat egiteko asmoakin gaude, eta bengotxea 6. Fitxa tekniko hori egiteko imaginak jartzea, mesedez. Hortxe ditugu, bengotxea 6. Hortxe dugu, sake egin nahian. Eta horratx datuak nesketan abila. Uba izpiak 3 ordu jartzeik, hoi izango, raios uba izango, moreno jartzeko ze hoi. Bai, astean 3 ordu. Bai. 18 zentimetro. Hoi ze izango, hemen digonea izango. Holako. Eta azkeneko datua. 2 belarritako jartzeik hor. Baina, nik bakarra, uste zi bat belarrin? 2 errenan hundik ordu. Egin apustu, pilotazale, eta horrelako aurreneko 20 deientzat, telefonoak esango ditut, 806-540-541 batera deitu,
gorri ala urdin, eta bidali zuen SMS-ak zazpi bat batera, eta olako, Josean, olako 21 maketa eskuratzeko aukera izango zuen. Aurreneko 20 deientzako, etxea emango dizuegu olako bana. Eta gogoan izan, munduko pilotak bilduma borobilau, aurreneko fastikuluak ekin, opari, Josean? Bai, basurde zindako pelota. Ederki. Hoxe, gaurko produktuak, eskerrik asko, Josean Tolosa. Zuri, Xabier. Gure partetik besterik ez. Hauxe izan da guztia, pilotazaleok, gabon pasa, fite hartio, izan untxa. Egon batxik. A ver, coño, Bingen. Jefia. Zemoz. Ondo. Ikusten nahi dotzea. Oso ondo. Kerrik asko. Izta idik, Ez dile galdetu. Atxuak nungua dian galdetuko, lasai. Bale, konforme. Bai, lasai, bai. Oain aitatzeko asmoa nun, Bai, ontxe bertan. Bai, inbertsio ikaragarriana, eta serie berrik, eta lasai, ontxe. Bale, Bai, kanposa. Ikusi nahi aldezue aurki ETV baten izango ditugun berrikuntzak? Guazemak ikustea. Aspaldidanik egunero Elorritxoko taberna batean. Estarrin Billy Azkarra. Beste baino, kopa. Beste estarrin John Baileys. Hor da. Estarrin Gezur Terror. Euki. Azken estarrin Clark Supertramps. Andria. Paso. Nork irabaziko duen jakin nahi baduzu, aurki ETV baten, Muslariak. Barkatu, Ez da, bekatu. Fraile bersolo, ja? Zure begik nahi begira dauzkazulako, bestela Nikola segurola zehala pentsatuko nuke? Zea motorra esatzea eta esaurrea gehatu zeipa. Azken aldin, neoni bezala ordon. Zer du motorrak? Soinu arraro bat egiten hasi da, eta batian, derrepentian motorra itzali egin da. Han, entzun duzu hori? Hori nire tripadia, Hoenik hango saltzeko nahota. Bueno, txorakeria gutxiago, eta zer daukan motorrak. Bueno. Haure, Elisa bezala. Elisa bezala, zer du Elisak? Zartu indala. Motorra zartuta daukazu. Zartuta? Bai, transmisio balula gaztauta dago. Baina zeituko modu guizut, Dida bat dien. Listo. Ontxe. Listo. Guain zepile bat pasatzea tokatetzait. 300 euro dia. Balbula sistrin batek 300 euro? Jangoikorekin egin beharko dituzu kontuak.
Jangoikoekin? Ta no, bidali behar da fatura? Jangoikoak diru kontuak beltzean egiten ditu, dinero be. Bestela haziendak erreten ditu egiten dio, eta ez du helbidea eman nahi izaten. Eta zein ipatu behar ditau? Espiritu Santuak? Espiritu Santuak ez. Baina Jainkoak ordainduko dizu ongi egindako lana. Andre hon batekin pagatuko balizik ira, pelikuletan bezala. Egunon, Patxi? Egunon? Zea, aspaldi pendiente genduen afari horren kontua etorri naiz. Ze irutzi zaizu, gaur gabian afaltzea gonbidatzen baldin mazaiot. Baita eskotze bageare. Ara, apaiza hementxea gau? Ara. Aldaria 6 brematukoet. Ta, gurutziare hementxea? Bai, eta ua ama virginia, ez da? Bueno, zeritzaizu behatzi galdea pasako alda izure bila. Earki? Ta zure launare gonbiatu, nahi baldin bau? Ez, launa etxai joa. Gaina, vigilit jando. Bueno, adio, Patxi. Adio, tane. Kosk! Ze, Patxi? Neska polita, gurtzane hori ez da? Bai, baina ez aldatu gaiaz, Fakturaz eginan, fakturaz! Esan dizut, Jainkoak ordainduko dizula. Eta nik uste sobran erakutsi dizula. Bai, baina azken aldin justu xamarna bil diru kontutan eta hendia ordaintzeko garatian Iban Maio baino motela hori biltzea. No, Patxi. Aspaldian zea dirua sornien eta zerrak gitatzen torri nau. Earki. Artu itzak. 3.000 euro. Eta emaniak, zea, agurtzane ateren ikusiat eta... Patxi. Ze, Patxi, Jainkoak laguntzen du, ala... Bai. Ta eskatzen hasita pisuko hipoteka bandigan pagatu behakat eta eskartuko nuke laguntzatxon bat. Baina, Patxi, zen nahi duzu, Banko Vatikanoko mailegua? Ba, igual bai, denta udare kanbiatzekotan no, eta... Nahikoa da, Patxi. Azkenean goiko azarretu egingo zaizu. Eurit ja? Zuen anaiorrek pelio zabalak esan zuen, gaur egualde eguzkitxe izango genula. Horrek transmisioa zure motorak bezala Jainkoekin izorrauta daka, Hene Jainkoa, ez da giro guantxe? Aizu, Patxi, tailerretik ateatzekoan Jose Mielekin topo indetela eta behakin iguala faltzea, osake beste batien beharko. Eta zea, dirua beharko jat afaria horrentzeko. Baina lasai, ordanduko jat, datorren astean, Adio, Patxi! Venga, guazen. Iei! 3.000 euro gastatu da alditu kafai baten? Zen biek herria falla hartzaken, o? Tani enteatu be? Ikusten, Patxi, Jainkoak ematen bezala, kentzen ere badaki? Baita nike. Ara? Txeki joain, arantzazua, pedale iraginda. Patxi? Zea, broma zan, Patxi goikotxea? Neu naiz. Jangoikoari eta zeuri zerbitzatzeko. Arantzazuti deitu digute, esanez, matxura izan duzule motorrean eta ia eramango zaitugun etxera bueltan. Lasai, dagoeneko konpondu didate.
Eta ordainduta dago, ezta? Bai, segi lasai. Baina eguraldi honekin, alzoaz, arantzazuraino. Lasai. Ez dut uste eurik gehiagorik egingo duenik. Fran jago listoa dira gero. Eguraldi asmatzeko sekulako habilidadea daukate, Bai, gure tailerri hementzat, beti borraska. Oye, taparrabo pilla hoy. Oye, izardina, oi. Moito, taparrabo sa. Pedreña! Puta comida! Que difendi besai, Marcelina, Marcelina! Kontu zandarabikokin! Galdi, vamos. Batos tío, garrigo! Frena tu. Zerrilla. Kono pedeña! Tale, no ze, esan diek hor, remuan itzanian, guain palip eta hain balienti etzea, eseri favorez. Atxuelek, taparrabuak enonea etorrita. GPS-ak ez digo funtzionatu. GPS-ia. Bai, eta abordajia izan da, hasieratik. Zue gaileguak kontu bat latza daugazue, beti bezala. Bandera guria, onbarribikua, eta hor dudoik etzitxok. Eta gointxe kamaratik atan auk. Estropa impugnatu egin nahi deu. Impugnatu? Favorez, Esei favorez, lurrian. Euskaldun alubak, gobak guaz. Aldein hemendik ba, zesandek? Oinei kanpuen ez diek esaten, Aio, baguaz, Kantabria aldea! Aio! Betoz, holtza gainera, Portu eta Petrirena bikotea. Aurreko bikoteak egin lez, Portu eta Petrirena, proba honen funtsa errimak osatzean dago. Gura duzuen doinu eta neurria erabilita, errimak bota. Kotxea berbagaz hasita. Adibidez, kotxea, bat biru erantzun barriro. Kotxea. Portxea. Batxea. Jertxea. Pertxea. Ataunen pertxa ala esaten da, ezta? Etxea. Merkea. Entzun dakigun txapeldunaren ahotsa. Bi hitz horiek ezin dira bertso berean sekula sartu. Etxea eta merkea, hire herrian beharko, ez nirean. Jepa, guk ez dugu zuen pazientzia egortu nahi. Eta bukatzen hasteko garaia aliatu zaigu. Bagizue, datorren hastian, gehiago. Eta alizan ezkeo, inkosk alde zuen guzti jai. Ipagi, oainak utxizak, leheneak utxetakoa. Venga, bat, bi, guaze makta! Nire osabak ere, egunero gozatzerakoan, kafesne zopak hartzerakoan, eta gero pixa egiteakoan, zeiteu. Egunon, bokaio emezez. Coño las curain, segureko papera un. Vale, eta no puedo sacar. A ver, Dayola. Che, ¿qué pasó? Los ayer hace una semana. ¿Dónde está la cámara? Onda, Onda. Che, ¿qué pasó? Dos ayolas en una semana. Joder. Bai, basorritik, katukin dagoela, bitzen honi? Katui da, bueltak. Katu!
Bai, katuk da salto gazteituk horrek. Kartean ezkerreta, langa pasa, eta antxetan. Iego da arizizkiakean. Oli por dia. Bai, monten, 40.000 persona danak apustun, gaina ikaragarri ez, apustu biten. Dios! Eta marraziok erraminta haundi beharrik ez da hola, tortilla gozea, torrizaiak eta... Plaster. Ia bota kasino. Ia bota kasino. Gora, torrizaiak, Kontratu, da. Ez te gerbinu dena, basurdena. Bai, basurdena, bedaion harrapatu ziren, gaina. Erraz esateak hauske egiteko, baina hortako hortzak bihar. Zu ezkeja, Postixo barrexerak azute. Dutxan ito biharrean ibilita bukatu da? Jo, banik erdila bakarrik ikusia, pentsa. Ni hobera, bada garaieta. Hala, zeue bai atxitxe. Gustatu zaiba programa berretia. Berrez bi atxue gimnasian ikusteko desiatzen, no? Eta, dutxa de trokto egitak. Zu bai, baina apea etorrik. Venga, hala, pasen, segirun, otra bicho. Aurtengo negua divertitxoa izangoa, bai hoxe.